Aize energia bihurtzen den eguzki energia gaur egun munduan dagoen energia elektrikoaren eskaria sortzeko adinakoa dela kalkulatzen da Aize energia haize sogailuen bidez energia elektriko bihur daiteke Gaur egun, aize sorgailuen garapena oso aurreratua dago. Arrunta da, mila, bi mila kilobateko aize sorgailuak erabiltzea, eta naiz eta gutxi erabili, merkatuan 6 mila kilobateko makinak ere badira. Gaur egungo haize sorgailuetan erabiltzen den sistema, hegazti eta hegazkinek egan egiteko erabiltzen duten printzipio bera erabiltzen dute. Eustea alegia. Elize aerodinamikoetako besoen ebakidura berezia dela eta, haizea alde ganbiletik harinago igarotzen da alde lautik baino, eta presio diferentzia sortzen da besoaren bi aurpegien artean euste indarra sortzen da, eta hori da besoa kardatzaren inguruan birarazten dituena. Hori bai, aizearen energia hobeto jasoko dugulakoan besoaren alde laua aizearen aldera gehiegi okertzen badugu, alde gambilean turbulentzia sortuko da, eta haren ondorioz euste indarra desagertu egingo da, eta aize sorgailua gelditu. Batzuetan, aizearen bortitza dela eta, hobe izaten da, haren energia alferrik galtzen ustea, aize sorgailua ondatzea baino. Horretarako, aize sorgailuak berak badu sistema bat potentzia une oro kalkulatzen duena, eta gehiagizkoa denean besoak birarazten dituena, aizearen eraginek jaso ez dezaten. Horrelako aize sorgailuekin osatutako aize parkeak lehorrean zein itxasoan jardaitezke. Itxasoko aizearen abiadura lehorreko haizearena baino konstanteagoa da. Ondorioz, itxasoan jarritako aize sorgailuak lehorrekoak baino eraginkorragoak dira eta bizitza luzeagoa dute. Parkearen kostuak asko zaundiagoak dira itxasoan lurrean baino, baina instalazioak ugaritu eta teknologia hobetua ala, Kostuak jaitsi egingo dira. Ingurumenaren ikuspegitik hainbat dira energia elektrikoa ekoizteko haize energia erabiltzearen abantailak. Alde batetik ez da poluitzailerik isurtzen, ez hondakinik sortzen. Bestalde, agortezina eta segurua da. Aizeak gehiago edo gutxiago herrialde guztietan jotzen duelako. Gainera, aizeparkeak endutakoan material gehienak birziklatu egin daitezke, eta aizeparkea izandako lekuan ez da materialik geratuko. Azkenik, Aizeparkeen instalazioa bateragarria da lur sailen beste erabilera batzuekin. Aurreko ez gain aize energiak baditu beste abantaila batzuk. Esaterako, energia iturri autoktonoa denez, ez du beste herrialdeekiko menpekotasunik sortzen. Bestalde, energia balantzeari dagokionez, aize sorgailu bat egiteko erabiltzen den energia urte beteko epean berreskuratzen du aize sorgailuak. Desabantailen artean berriz, Aipagarrienak onako hauek dira. Egaztiengan eta paisaian duten inpaktua. Biodibertsitatean eragiten duten kaltea. Zarata. Parkea instalatzeko egin beharreko lur mugimendua eta komunikazio sistemekin gerta daitezkeen interferentzia elektromagnetikoak. Gainera, energiaren produkzioa ez da jarraitua, beti ezpaitabil aizea eta zaila da metatzen. Hala ere, bai itsasoko bai lehorreko aize parkeak energia iturri garbitzat jotzen dira. Toki egokian kokatutako mila zeieun eta irurogei amar kilobateko aize sorgailu batek, irurogei metroko dorrea eta berrogei metroko besoa duenak, urte betean bos mila eta megabat orduko eman ditzake. Energia kantitate bera ekoiztean, harrikatza erretzen duen oiko zentral termiko batek, bos mila eta 6 tona CO2, eunda 6 tona SO2, eta amasei tona NO isa aireratzen ditu gutxi gora bera. Europan haize sorgailuekin instalatutako potentzia euneko amazortzi igozen 2.000 talautik 2.000 tabostera. Eta 2.000 eta helburua berrogei gigabateko ekoizpenera eltzea da. Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroako Foru Erkidegoan apustua handia eginda haize energiaren alde. Nafarroan, 2000 eta amargarren urtean izango duen energia elektrikoaren beharren euneko irurogeita amar, haize energiaz ase nahi da. Nafarroako energia planak lareun megabateko potentzia instalatzea dauka aurre ikusita. Euskal Autonomia Erkidegoan asmoak apalagoak dira. Euskal Autonomia Erkidegoko Euskadi 2000 eta amar energia estrategiaren arabera, 2000 eta amar garren urteari begira, 6 eun eta hogeita megabateko potentzia instalatuko da.